Gure Elizbarrutia sutsuko bizi izan zuen Lurresko erromesaldia. Gipuzkoako erromesek otzailarekin batera bidea egiten ari den eta behar dutenengandik gertu dagoen eliza baten berri eman zuten. Persona migratuen pastoraltza ere bertan izan zen. Parte hartzaileek esanai berezi eman zioten erromesaldiari. Elizaren aurpegia atsegin, askotariko eta mundu mailako azpimarratuz. Aita Santuak Espainiara ingo duen bidaia, 11-ren kupoitzarraren protagonista izango da ekainaren 12 ostirala. Fernando Prado Donostiako gotzainak bihotzez eskertu zuen 11-ren ekimena. 11-ren Euskadiko 530 saltzaile salduko dute kupoia. Kupoiak inklusiori eta elkartasunari hurbiletik begiratzera gonbidatzen du. Caritas Gipuzkoa pobrezia eta gizarte bazterketa egoeran dauden 10.000 persona baino gehiago hartatu zituen 2025ean. Donostia gotzaina parte hartu zen memoriaren aurkezpenean jakinarazi zen bazterketa ez dela soilik uneko zailtasunen ondorio baizik eta arazo ezberdina metaketa hau da enplegua, etxebizitza, oztopo administratiboak. Caritas Gipuzkoak gogoratzen du ezin dituela bizi baldintza duinak bermatu hau da politika publikoak ordezkatu.